Non ote dira jasoko gutarra? Gehiago balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire naia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire naia